Orain 3 esperientzia zehatz ikasiko ditugu, beraz, axoraz baizue eta bizkarra emanda, mesedez, eser zaitezte. Beraz, Alvarok esan digu, 14 esperientzia izan dituztela, eta horietako 3 ezagutuko ditugu. Eta horrela ikasiko ditugu zer muga edo oztopo izan dituzten pertsona horiek prozesuaren hasieran, zer beste gabezia edo behar edo premia izan dituzten, nola egokitzen zen begirada intersekzional hori, eta zer emaitza izan dituzten. Noski, enplegua lortzeaz, haratago ea laguntza hori baliagarri izan den pertsona horiek eraldatzeko. Horretarako, Uxue Artetxe Uriak aurkeztuko dizkigu. Arduraduna, eta berarekin Pilar Navarro Fernández, Juan Jordana Zorrilla eta Zurine Mindegia Bernardez. Txalo bat beraientzat. Bueno, egun guztioi. Alvarok azaldu digu apuru bat zer planteamendu teoriko izan duen esperimentazio honek, hain zuzen ere, ibilbide partekatuetan, eta gure asmoa mai inguru honetarako apur bat lurreratzea da. Hau da, apur bat ikustea, prozesu hauek benetakoak direla, errealak direla, kalean gertatzen direla. Eta teoria hori, Alvarok azaldutako teoria hori kalean gertatzen dela. Horretarako, gurekin ditugu, esan bezala, Pilar Navarro. Pilar Navarrok, hirurek parte hartu dituzte prozesu edo programa esperimental horietan. Pilar Navarrok elkar hobetzen programan hartu du parte, eta lanbideko langilea da. Bestalde, Zurine ere badugu, Zurine Mindegia, eta batzen proiektuan hartu du parte. Eta, zuzendaria da, bere erakundean, eta Juan Jordanak Kutsuak proiektuan hartu du parte, gizarte langile da, Gasteizen, edo Araban, eta bertako osasun mentaleko zentroko referentzia bat ere bada. Aldez aurretik eskatu genien 3 kasu zehatz ekartzeko guri, kasu horiekin ikusi ahal izateko apur bat zer ondorio izan dituzten prozesu hauek, Alvarok aipatutakoak hain zuzen ere. Beraz, ongi iruditzen bazaizue, ezaugarri horiek edo kasu horietako bakoitzak azalduko ditugu, eta egoera apur bat fikziozkoa da. Eta 3 azalduko dizkigute zer ezaugarri zituzten kasu horiek. Eskatu genien apur bat konplexutasun punturen bat izatea, nabarmentzekoak izatea. Beraz, ez dakit nork hasi nahi duen. Pilar, zu hasiko zara? Bai, badirudi ez dela agertu hemen, euskaraz jarri behar genuen diapositiba, baina oso ondo azalduko duzu, beraz ez da arazorik egongo. Bai, gure proiektua elkar hobetzen da. Eta helburua zera zen, apur bat, egia da, guk lanbiden Bilbon egiten dugula lan, eta gure asmoa zen abandoin dautxuko gizarte zerbitzukin lan egitea, baita Bilboko udalarekin ere, eta gaztaroa sartu proiektuarekin ere bai, apur bat da 3. sektoreko entitate gisa. Gure perfila 10 bakarreko familiak dira, eta gure kasua Laia da, 40 urte inguruko emakumea da Laia, nana du, baina berez edo jatorrian Zentroamerikan jaio eta bizi izan da. Guregana heldu zenean adin txikiko 4 seme alaba zituen, baita beste alaba bat ere, 21 urtekoa, ez da beraiekin bizi, eta gainera 63 urteko amarekin ere bizi da. Eta ama horrek, osasun arazoak eta mugikortasun arazoak ditu. Emakume honek nana du eta nahiko lan prekarioa du. Ezin duelako familiaren zaintza eta mantenu ekonomikoa uztartu. Eta beraz, gure proiektuak interesa piztu zion. Nahi bezuzu jarraitu? Bai, ni jarraituko dut. Ikusten duzuen moduan, ni osasun mentaleko sare batetik nator, Arabadakoa da, eta nire bezeroak normalean nahasmendu mental larriak izaten dituzte.
Eta bazterkeria aipatzen dugunean, normalean osasun mentalari gertatzen zaiona, zera da, bazterkeriaren bazterketa gertatzen da, ezta? Egia esan gaur egun osasun mentalak estigma ugari ditu gizarte mailan, eta inklusioko edozein programaren baitan, gure bezeroak hartzen badituzte, nolabait, handicap edo muga bat gehiago dute, sentsibilizazioa egin behar delako, osasun mentaleko edo nahasmendu mentaleko pertsonekin lan egiterakoan. Eta horrek esan nahi du, ez dakit prestakuntza hitz erabili, baina sentikortasun berezia izan behar da pertsona hauekin lan egiteko, pertsona hauengana bideratzeko. Borondate ona ez da nahikoa, izan ere nolabait esperientzia apur bat beharrezkoa da lan hau egin ahal izateko, alro honetan mintzat. Aurkeztuko dizuedan programa Kutsuak programa da. Sarturekin egin genuen programa hau. 3. sektoreko erakunde bada, urte asko daramatzago haiekin lanean, eta aspalditik ezagutzen dugu elkar. Kontua da programa honek aukera eman duela lotura batzuk sortzeko, dinamika batzuk sortzeko, eta dinamika horiek denboran zehar iraungo dute. Baliteke programa mantentzea edo ez, baina sortu dira dinamikak, lan egiteko moduak, eta horiek denboran iraungo dute. Zergatik alde batetik oso onuragarria izan delako eta oraindik ere badelako gure erabilgarrientzat, eta baita langileentzat ere. Hau da, gustora sentitzen gara gure lanarekin. Nik osasun mentalean 40 urte daramatzat lanean, hile urdinak baditut, badirudini bezero bat erabiltzaile bat banaizela, baina badakizue dena kutsatzen dela edertasuna izan ezik, hori horrela da. Baina lanean daramadan denbora honetan zehar, programa zehatz honek, Kutsuaken programa zehatz honek, ahalbidetu dit apur bat aurretiaz nuen ilusio edo motivazio hori. Bai nire lanean, bai kolektibo batengana heltzeko aukera hori ere, izan ere ez da erraza haiengana heltzea. Gure kasua, ez da konplexuena, guztia direlako konplexuak, noski, gehiago edo gutxiago. Lehen, aipatu da, osasungintzan, edo osasunaren munduan, gehiago landu dela konplexutasunaren ideia. Eta tresna gehiago daudela konplexutasuna lantzeko. Nik uste dut klaseren bat galdu dudala, izan ere osasun mentalean oso espezializatuta gaude. Eta osasungintzan ere bai, gehiagizko espezializazioa dugu. Adibidez, ezkerreko aldaka operatzen duten jendea dago, ezta? Eta horrek ez da bat etortzen ikuspegi holistiko horrekin. Pazienteak artatzeko behar dugun ikuspegi holistiko horrekin. Erreferente batzuk izan ditugu, gure programan, eta sartu gurekin ere lan egin dugu. Egia da, zentzu batean, autokritika egin behar izan dugula, beste kolektibo batzuk ez ditugulako onartu. Izan ere, apur bat, hizkuntza komun bat izan nahi genuen, eta hartara albidetu nahi genuen, irizpide batzuk zehaztea, apur bat jakiteko zerri buruz ari ginen hitz egiten hasieratik, ezta? Hasi aurretik. Orain, emaitzak ikusita, nik behintzat ikusten dut hori akatsa izan dela gure aldetik, eta horrelako programetan, jende asko hartu behar dugula, ezta? Berdin du zer lanbide izan. Zer normalean nahiko ikuspegi korporatiboa dugu, eta hor uste dut hanka sartu dugula. Gure pazientea 40 urteko gizona da, ez du seme-alabarik edo bikoterik, ez du kontakturik amarekin, gurasoak ditu, baina egia da amak duela aspaldi egin zuela alde etxetik, batez ere semeari osasun mentaleko gaixotasun bat detektatu ziotelako. Beraz, hor, gizonak berak nahiko dolu prozesu handia izan zuen.
nik 60 urte ditut, eta 40 urterekin iruditzen mutil hau oso gaztea dela. Eta ikusiko bazenute, ikusiko zenukete, oso kutsu infantila edo aur kutsua duela. 73 urteko aitarekin bizi da, ikus dezakezu zer nolako adentartea dagoen. Anai bat ere badu, baina ez da bizi Gasteizen, da emantzipatuta dago. Nahiko harreman ona duarekin, baina ez du babeseko gizarte sare gehiago. Ez formala, ez informala. Izan ere, 5 urtez etxetik irten gabe egon izan da, eta erabat isolatuta egon da gizarte arloan. Eta aita bai, aita kezkatuta zegoen, eta alduen guztia egin du, semea apur bat komunitatean sartzeko, baina gizona bera pazientea etzen gai sentitzen. Autonomiari buruz eta gaitasunari buruz ari gara hemen. Osasun mentalean autonomia eta gaitasuna aipatzea zaila da. Izan ere, egoera horren aurrean gaudenok, automatikoki ulertzen dugu, horrelako pertsona batek ez duela gaitasunik, baina hau okerra da, ez da horrela. Pentsa dezakegu, bestela izan litekela hemengo guztiok ehuneko gaitasuna dugula, eta hori gehiegi da. Beraz, profesional gisa gure burua kritikatzea garrantzitsua da. Izan ere, pazientea zure aurrean kokatzen duzu, aurrean baino gehiago erdigunean. Izan ere, pertsonan arreta jartzen duen metodoa aipatzen dugu, baina batzuetan zeregina zentratzen gara. Bai, askotan esaten dugu, bai, pertsonan arreta jartzen duen metodoa, baina batzuetan osasun mentalaren arloan hau ez da horrela. Esaten digu pertsonati, zuk hau egin behar duzu. Beraz, ez zara pertsona erdigunean jartzen ari. Esperientziari dagokionez, lan esperientziari dagokionez, lotxa sentitzen du bere egoeragatik eta ez du inolako esperantzarik edo itxaropinik. Izan ere, bere lehen kontaktu horiek oso zailak izan dira. Sarturekin izan zuen lehen elkarrizketa aitarekin batera egin zuen, aitak lagundu zion, eta ez da ohikoa. Normalean, autonomia sustatzen da, eta eskutik norbaitek ez laguntzea. Baina kasu honetan interesgarria iruditzen zitzaigun, aitak laguntzea, hain zuzen ere, horrela sartuko erreferentzia hori ezagutzeko, ezta? Profesionalak ezagutzen gintuen, baina beste alderdi hori ez. Hala, guk bideratzen genuen programa hori ez zuen ezagutzen. Eta beraz, biak joan ziren, aita semeak, eta lehen kontaktu hori oso garrantzitsua izan zen. Emozionalki ari gara. Garai hartan ez genuen aipatzen inolako programarik edo diagnostikorik. Diagnostiko klinikoa bai, noski hori aipatzen genuen. Ikusten baduzu, ez dut aipatu eta ez dut aipatuko, ez dut nahi. Izan ere, diagnostiko batzuk, ez dira errazak, izan ere pertsonari diagnostiko batzen zaionea, sufrimendu gisa eramaten du. 15 urteko lan esperientzia du pertsona honek, baina ez da oso arrakastatsua izan, lan prekarioak izan ditu, normalean berak bilatutakoak, baina ez dira espezializazio askokoak. Izan ere, bai, prestakuntza bazuen sukaldaritzan, baina lan egina izan duen enpleguetan, eskatzen zioten maila oso altua zen eta ez zuen egokitzea lortzen noski. Ez dut beste ezer esateko. Oso ondo, azaldu dizkiguzu hainbat puntu, gero aztertuko ditugunak elkarrizketa honetan. Aneren kasua bakarrik geratzen zaigu. Bai. A ber. Ez gaude dituak, gauza hauetan. Bai. Eskerrik asko lehenik eta behin, itinerarios mistosen egin dugun lana, nola ere partekatu alizateagatik hemen. Eta, batzen, igual por dar un poco de marco, sí que... Apur bat testu ingurua emateko, gustatuko litzaidake esatea, akonpainamendu soziolaboraleko programa dela, eta esperientzia honekin hasi aurretik, zer egiten genuen. Normalean, gaztei akonpainamendu ematen gineten, 16 eta 23 urte artean, babes sarean, edo, aurrak eta nerabeak babesteko sarearen baitan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren baitan, agian egoitzetan zeuden pertsonekin egiten genuen lan, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako egoitzetan, eta
besteak beste, batzenen baitan, gauza asko egiten ditugu, eta horien artean aipatutakoa, nolabaiteko, akonpainamendu espezializatu ematen diegu gazte hauei. Hemen oso interesgarria iruditu zitzaigun, aukera ikusi genuenean, nolabait, ibilbide hauek lotu edo uztartu, lan enpleguaren munduarekin. Egia da sistema honek asko duela esateko, bai eta egiteko ere, ibilbide partekatu hauetan. Beraz, Anaren kasua, zera da? 18 urteko gaztea da, une honetan langabea da, prestakuntza jasotzen ari da, une honetan, asitzenean bintzat, lanbide hezkuntzako lehen urtea ari zen egiten, ez du lan esperientziarik, inola ere, eta ez ditu garatu beharrezko estrategia edo teknikak lana bere kabuz bilatzeko. Eta hori da batzenen sustatzen duguna. Andoainen bizi da, programa eta etxe bizitza jakin batean, bertako hezkuntza taldeak lan izugarria egiten du, hain zuzen ere, helduarorako jauzi hori egiteko, eta bereziki, aurre egin behar dio, sistema horretatik ateratzeko prozesuari, ez da? Adibidez, diru sarrerak izatea, eta bestalde etxe bizitzarako sarbidea izatea. Hori da apur bat Aneren egoera, edo hala zen. Niri gauza bat aipatzea gustatuko litzaidake enpleguaren kontuan. Izan ere askotan ikusi izan dugu, ibilbide mistoetan, Albarok esan digu izan ere, pertsona batzuek aldez aurretik, enplegua bazutela sartu horretik, ezta? Eta horrek ez zuen esan nahi inklusioa bermatu bazutenik. Izan ere ikusi dugu enpleguak nolabaiteko, funtzio bikoitza izan dezakela pertsonaren arabera. Eta hori izan apur bat Laiaren kasua, ezta? Zer nolako harremana zuen enpleguarekin? Nola landu zenuten hori? Bai, kontua da, Laiak, sentitzen zuela ezin zuela gehiago egin. Ordu gutxi batzuk egiten zituen, hain zuzen ere, garbiketaren eta ostalaritzaren arloan, Bilbon, etxetik gertu, eta hain zuzen ere pertsona asko hartatzen zituen. 4 adingabeko dira, horietako askok hezkuntza premiak dituzte, beste batzuek premia psikologikoak. Beraz, egoera oso zaila zen, eta bere ama ere ez zegoen oso ondo. Beraz, bolondrestasunarekin hasi ginen, hau da, gurekiko zuen interes horregatik. Gure burua aurkeztu genion, gure proiektuare bai, eta noski emakume batzuek mesfidantza sentitzen dute. Eta guk ikusten genuen, behaientzako primerakoa da, baina ez zegoen oinarririk programa hori lantzeko. Beraz, emakume honek, egia da, apur bat, zigortua zegoela ikusten zen, ezta? Baina aukera bantzigun lan egiteko. Eta egin genuen lehen kontua zera izan zen. Diru sarrerak lortzeko puntu hori landu, ezta? Bermatzeko. Hau da, beste enplegu batzuetara joatea, ze emakume hori, deitzen ziotenean, denotzi behar zuen. Baina hasieran sentzegun ez, diru sarrera bermatzeko konturik ez dugula nahi, ez zuela laguntza hori nahi. Eta aipatzen dut, sarbideari dagokionez, irisgarritasunari dagokionez. Nik badakit sistema publikoak oso ez dela irisgarriak merkatu honetan, eta sekulako amets gaiztoa dela. Nik metodo estandarrak erabili behar izan ditut, agian bandoko zerbitzu sozialekin kontaktuen jartzeko, eta ezinezkoa izan zait. Beraz, imaginatu pertsona hauen egoera. Larrialdian daude, larritasunez behar dute zerbitzu hori, ez doazelako nahi dutelako. Gainera, ez dute mugikorrik agian, edo ez du funtzionatzen, ez dakiten nola erabili, horregatik diot. Eta zer lortu genuen? Apur bat, enplegua egonkortzea. Eta esan genion, proba dezagun
diru sarrerak bermatzeko errentatoriena. Ikus ezagun zer moduzoan, ados? Eta esan zuen, bueno, hasieran egia da lotura hori, ez da, konfiantzazko lotura hori sortu behar izan genuela. Hezitzaileekin eta nirekin. Hori funtsezkoa da. Eta, bueno, miraria izan zen, une hartan. Dena garatzen hasi zenean, noski pertsona entzuten genuen, erdigunean jartzen genuen. Eta lortu genuen DBE, edo diru sarrera bermatzeko errenta, lagundu ziguten prestakuntza eta enplegua lortzeko, eta izena eman zuen, nahiko ilusionatuta egia esan, hasieran, bueno, zalantza egiten zulako, baina gero hasi zen pentsatzen agian posible zela, egin zezakeela. Kaiola batean zegoen, eta esaten zuen hasieran, hemen nago eta eskerrak dudala, ezta? Baina gaur egun, bueno, gaitasuna du, gaitasun soziosanitarioa, lanean ari da, eta diru sarrera bermatzeko errenta ere kobratzen du. Bai, izan ere, hainbat alderdi landu behar izan zen dituzten, ez da bizitzako alderdiak mugaz ziren berarentzat. Bai, hori da, adibidez etxe bizitza landu behar izan genuen, bere etxe bizitza oso txikia zen, haurren zaintza ere landu behar izan genuen, eta, bueno, jangelarako beka hori ere eman zitzaion, izan ere, hezkuntza garrantzitsua da, gure erronketako da. Arreta psikologikoa ere landu da. Eta, bueno, udalekuetara ere eraman dira gazteak edo aurrak. Eta sozializaziorako tailerrak ere egin dira. Izan ere, emakume hauek oso bakartiak dira edo bakartuta daude. Isolamendu handia dute eta ez dira besten bezalakoak sentitzen. Beraz, hor gaztaroak oso lan handia egin du, apur bat kontaktu asko ireki dizkio, eta horrela emakumeek foroak eta sareak eta bere informazio partekatzeko gunea izan dezakete. Oso interesgarria da hientzat. Eta enplegura itzuliz, aipatu dugu, hainbat rol bete ditzakela. Osasun mentalaren kasuan oso rol desberdina zuen, ezta? Bai, egia da, Markelek lan prekario bat zuela, baina kasu horretan, enpleguak beste paper bat izan zuen, asko zen instrumentalagoa. Nik ez nuke instrumental esango, nik esango nuke funtsiezko rola izan zuela enpleguak. Markelentzat, garrantzitsua ez da izan enplegura heltzea, enplegu normalizatura heltzea. Hau ez da sukaldari lan egitea, noski horrek estresa dakar, ezta? Eta gai izan da hori lantzeko. Eta gainera, diru sarrerak ekarrizkio ari eta bere familiari. Baina garrantzitsuena hemen izan da babes emozionala. Zer nolako babes emozionala ekarri dion baliagarria sentitzeak. Kutsuak inklusio programa da, enplegu inklusiorako programa, baina niri dutzen zait haratago doala. Ez dela enpleguan soilik geratzen. Kasu honetan pentsa genezake arrakasta izan dugula, eta bai, hala da, pertsona honek ez zuen esperientzia handirik lan munduan, prestakuntza jaso du, eta beste entidade batzuek ere parte hartu zuten prozesu honetan, normalizazio honetan. Eta, gurutze gorrian izan ere, titulazioa lortu du eta horri esker lortu du enplegua lortzea. Eta, are gehiago, bere ingurunea ere zabaldu du laneko kidei esker. Baina, pazientean izan duen eragin hori, esan bezala, inpaktu emozionala da garrantzitsuena. Hau da, ez etorrin kontsultetara. Eta hainbat saiakera egin ondoren, guk hainbat saiakera egin ondoren, etorri egin zen gugana, eta noski jende berria ezagutu zuen, sartun, hori non dago, eta aritu zen. Beraz, lankideak izan dira, eta itzaiten naiz, eguneko ospitaleko paziente baten kasuan, kideek esaten zioten, egon zarea bestakin horrekin, kutsuak aipatu dizu, hau da, pazienteak dira produktua saltzen dutenak. Eta orduan zuk ez duzu egitekorik. Eta hala izan zen, Markel, hain zuzen ere, sartura joan zen, kide batek esan ziolako.
zerbitzuko kide batek esan ziolako. Eta prozesu horretan zehar, enpleagarritasuna ikertu zen, baita bere zaletasunak ere, eta ondoren ikusi genuen ez zirela irrealak. Hau da, gizona lanean aritu zen, sukaldari, jatetxe txinatar batean, ez da esperientziarik onena, baina gustatzen zitzaion. Eta urrats gehiago eman nahi zituen, eta orduan bidali zuten sartura. Garrantzitsuena zure izan zen. Bere jarrerak izan zuen pixkanakako aldaketa hori. Hau da, zera aurpegira zekarren, kontsultara askoz lasaiago, etorri zen, umorea heltzen hasi zen, irriparritxu, eta osasun mentalean, hain zuzen ere, umorea erabiltzeak, esaten du, oso tresna osasungarria dela, ez da, buruaren tresna osasungarrietakoa da. Hasieran, 5 urte ezagutu genuen, eta ospitalean hainbat aldiz sartu behar izan zuten. Eta normalean, guregana etortzen zenean, askotan altxatzen zen eta alde egiten zuen, baina, nire kidearekin hitz egiten zuen, eta nirekin ordu terdi egon da. Bai, zer gertatzen da hemen? Ez da paziente izango, nire arazoa izango da orduan. Eta orduan konturatzen zara, 3. sektorea, normalean, 3. sektorea minimizatu egiten dela. Eta askotan pazienteak oso profesionalak izaten dira, ezta? Hau da, nik askotan ikusi dut, esaten dutela ez, hari buruz ari gara hitz egiten, pertsonari buruz, altarekin duen bizitzari buruz, edo zaintzaile gixaz nola sentitzen den. Hau da, harreman horri esker lortu dugu pazientea gustora sentitzea. Izan ere, gaur egun, alta eman zaio, klinikoki, noski, baina ez gizarte alta edo. Hau da, oraindik jarraipena du gizartearen arloan. Ez dakit, osasungintzari buruz badakizuen edo, esan dezakegu apur bat ardi beltzak garela. Agian, ez dakit, gustatuko litzaidake beste enpleguren bat bilatzea edo, baina oso zaila da ikuspegi hori, ez da, inklusioaren ikuspegi hori osasungintzara eramatea. Izan ere, gure osasungintza ez da inklusiboa. Traumatologoak aldaka operatzen duenean inklusioa egiten da, gizarteratze inklusioa. Izan ere, pertsona horri bizitza autonomoagoa errazten dio. Baina, noski, ez da nirea, nik egin dut egin beharrekoa esaten badugu, orain gizarte zerbitzutara bidaliko dugu, ez da, izan ere, guztia da gizarteren arlokoa. Eta, berehala, osasungintzak alde batera uzten duenean, apur bat proiektatu egiten da. Edo deribatu, beste leku batzuetara bideratzen da. Ez da deribatzea, baizik eta apur bat, lankarra beste bati pasatzea. Bai, hori hartuko dut, izan ere, zurinari galdetu nahi nion, kontu bat, izan ere, askotan, zama beste bati bidaltzea, beste sistema bati bidaltzea, ohikoa izaten da, eta horrek zehaztu ditu gaur egungo politikak. Baina, aneren kasuan adibidez, bazetorren gizarte zerbitzuetatik, beraz, nola uztartu zen dituzten zerbitzu horien arteko konbibentzia hori. Esan dizuen bezala hausuek, persona hau zerbitzu sozialen erabiltzaile zen ordurako, egoera familiar bategatik bueltatu zen. Hane kasu honetan familia egoera jakin batean zegoelako itzuli zen. Orduan, zerbitzu sozialek helburu batzuk lantzen zihar dute, behar bada alor personalagoarekin lotuta, alor sozialarekin lotuta, oda autonomia lantzeko, komunitatean parte hartu zezan, gizarteko babesak indartzeko, bai primarioak zein bigarren mailakoak, hori dagoeneko lantzen hasia zegoen, zerbitzu sozialetan eta bapatean, hezitzaile taldeak eta personak berak erabaki zuten
beste sostengu bat eduki nahi zutela, sozio-laborala. Eta orduan gu hortik aurrera batzen aktibatu zen, bi helbururekin, batetik akonpainamendua eskaintzea, ibilbide sozio-laboral horretan persona horrekin batera, kontuan hartuz zein egoeretan dagoen adorretiaz, eta zerbitzu sozialen sistema eta enplegu sistema bateratzea. Hor, rotula lan egin dugu, zubi lan egin dugu, lotura egin dugu. Hartara kolaborazio bat, elkarbizitza bat, eta lanerako metodologia bateratu bat egon dadin. Eta hartara esku hartzearen intentsitateak erregulatu ahal izan daitezen. Izan ere, esku hartzeak ez du beti zerbitzu sozialetara bideratua egon. Eta pertsonaren ibilbide horrek batzuetan behar gehiago izango du adibidez enplegurako edo beste zerbaitetarako. Eta hor batzenek erregulatzaile papela egiten zuen. Zergatik? Edo zer nahi dugunekin? 23 urteko adinera iristen denean eta bere emantzipazioa hurbilago dagoenean, hau da, babes sistematik atera izatea, gutxienez, autonomia batekin iriz daitezela, edo bestela, babes hori, lanbidetik datorren babes hori ematen jarraitu alizatea. Akonpainamendu hori gainera badute epe luzeko begirada bat, ez da? Bai, luzeak dira, ez da? Bai, Albarok ere lehen aipatu du. Hor, ibilbide mistoen proiektua luzatu egin zutela, ze urtebetekin ere etzen nahikoa, hori ikusten zen. Etzelako ibilbidea bukatzeko nahikoa denbora. Beraz, ibilbide horiek epe luzeagoa dute konplexutasunagatik eta bizioagatik ere bai. Bai, hori da, lanbidera datorren pertsona bat. Horra, aipatuko dizkiozu, orientazioa, trebakuntza, prestazioak eta ez askoz gehiago. Baina, misto batean sartzen garenean, begira aldatu egiten da. Arazo bat kontatzen baldin badizu, zerbitzu sozialetara. Edo ez dugu gehiago egingo ez, orain ez, kasu honetan askoz gehiago egiten dugu. Bai, akonpainamendua denbora faktorearekin lan egin behar da, eta ez derivazioarekin. Hori da funtsezkoa. Ibilbide mistoaren alderdi garrantzitsuena da prozesua lineala dela. Atzera bidea izan dezake, hori buru osasunean ikusten dugu. Kontua ez da koskak igotzea etengabe, batzuetan jaitsi beharra dago. Eta gai izan behar dugu profesionalek, hori ikusarazteko pertsonari berari. Prozesu bat dela, prozesu normala dela hori. Gaixotasuna dago, eta jabetu egin behar dugu gaixotasun horretaz. Gure pazienteek ez dute benetako kontzientziarik, profesionalok ere ez dugu, pentsa. Eta gero, akonpainamenduaren kontua dago. Eta, hor, erakundeok izan behar dugu likidoak. Ez dugu estanko izan behar. Ezin dugu beste leihatila batela kasua deribatu. Ez dakigu, hau da, ezin dugu esan banik nire egin dut eta kitxo. Eta aztu, ez? Horrek dakar, konplexutasuna lan egiterako orduan. Izan ere, nik bai ala bai koordinazio bilatu behar dut, beste erakunde batekin, beste zerbitzu emaile batekin, eta ari aurpegia jarriko diot. Hau da, niri ibilbide mistoen programa honek ze aukera eman dit, lanbideri aurpegia jarri izan diot. Orain arte, etze ogro bat zen. Erraza da, sekulakoak eta bi esatea erakunde batez, errazena da. Eta beraz, bota diezaiogun errua beti lanbideri. Baina lanbideri aurpegia jartzen diozun unean, konturatzen zarenean, han ere profesionalak daudela eta haien helburua dela zurearen berbera, zure erabiltzaileekin lan egiten duzunean, den aldatzen da. Eta gero, ikusi dugu elkarrekikotasuna dagoela lanbiderekin. Hau da, ez da askorik beharri izan, azaltzeko gure kolektiboak bereziak direla, eta lanbidek esaten zigun bezala, esaten ziguten bagenekien zuen erabiltzaileak beste ritmoa dutela. Eta iruditu zitzaidan bikaina. Hau da, konturatzen dira,
sensibilizatuta daude badakite zer den buru osasuna. Eta hori transmititu egiten dute, gero pazienteek. Lanbideekin sentikortasunez harremanetan daudenean, gizarte langilea zertarako egongo da, ez? Ez gaituzte behar, lanbidera doa zuzenean itzordu dutelako. Horixe da benetarako koordinazio sozio-osasungintzakoa. Bai, atera dira ikasketa asko, Albarok aipatu ditu, baina bat ez du aipatu, Albarok datu kuantitatiboak eman ditu. Baina nik aipatu nahiko nituzke beste afera batzuk da. Arauz kanpo gelditzen doni ukiezina den emaitza hori askotan, sistemetako bakoitzean inpaktu emaitzak neurtzen ditugu, enplegu sisteman adibidez enplegua edo enplegu gabezia. Edo titulazioa lortu baldin badu, edo ez, edo deribatu baldin badute beste baliabide batera. Baina zer gertatzen da zuek izan duzuen esperientzia horrekin? Zer daramazue zuekin ukiezina dena? Noiz esan duzue adibidez, hemen zerbait gertatzen ari da, termino kuantitatiboetan behar bada ezin dugu jaso, baina zerbait gertatu da, ez? Bi ebaluazio maila daude. Parte hartu nahi izan duten pertsonena eta ekipoarena. Gure lan egiteko modua, proiektua bera. Emakume hauei dagokienez. Gauza bat oso argi dago. Emakumeek pertzibitze dute beren bizi kalitatea hobetu dela, oro har. Eta gomendatu egiten diete ezagunei. Proiektuan parte hartu dezatela eta batzuetan eskatu izan dute, bata edo bestea sartu daiteken. Horrek benetan poza ematen du. Eta epe luzeko proiektua da gainera, anbizio handikoa delako. Horrek ez du esan nahi, asko lortuko dugunik, baina akonpainamendu horretan behintzat beti egongo da ari bat. Tomasek esaten duen bezala. Gizarte zerbitzu oinarrizkoetan behar bada batorriko dira gizarte zerbitzura, gaztaroara edo beste zerbitzu batera, baina hor elkarrizketa bat egongo da zerbitzuen artean. Eta pertsona bat hartatu ondoren gero bueltatuko da beste zerbitzuetara. Eta beraz, orain ari gara gainera tresnak sortzen. Orain arte suteak itzali ditugu, hortan jardun dugu, denetariko gertatu zaigu. Ez dutzuet orain denak kontatuko. Baina gu gero, talde gisa, ni neuk konsideratzen dut, ni oso pozik nagoela lehen aipatu diot, nire neskak aurkitu ditut, ez da, nire taldea da, nire lan taldea da. Tresna asko falta zaizkigu oraindik sortzeko, baina behintzat nire aldetik badugu talde izaera hori. Ezin dut gehiago, laguntza eskatzen dut, batari besteari, hau gertatzen zait edo bestea. Ez da, hori dena hor dago, eta nik uste dut hori gainera zabaldu beharko litzatekela. Eragozpenetako bat sistema bera da. Ez iristeko zailtasun horregatik, baizik eta beste arrazoi bategatik ere, pertsonak malgua gara, baina zerbitzu publikoak ez horren beste. Eta, beraz hor ez dago bakarrik ahalegina, hau da, atera hau alden modua, joan beste aldera, hori oso ongi egon da, asko ikasi dugu, sistemetatik eta pertsonen gandik ere, baina borrokatu imar duzu sistemaren kontra. Adibidez, bulegoan, ni ez baldin banago, antolatzaile gutxiago gongo da. Eta aldi berean nire agenda, ikusi behar dugu hor, zer nolako malabareak egiten ditugun oso zazailak egin behar izaten dira. Errealitatea da. Eta oinarrizko gizarte zerbitzuetan ere gauza bera. Ezin izan dute etorri, baina oso lan zama izugarria izaten dituzte. Eta hala ere, emaitza onak izan ditugu. Borondatea, kasu honetan egonda sistemaren baitan. Eta hala ere oztopo ugari dugu. Epe luzera, orain aipatzen naizen azken kontu hornek sorraraz dezake nekea eta jendea erretzea, ezta? Zer eramaten duzue zuekin, hau da, adibidez, pertsona batek esku hartzen baldin badu, akonpainamendu bat egiten du oso konplexua dena, ezta? Ez dena lineala, atzera pausua dituena, koordinazio, elkarrizketa, disponibilitate ugari eskatzen duena.
eta gu geure sistemetako mugak ere gainditzea eskatzen diguna. Ez nik hori badakit lanbiden zer gertatzen den agendekin, postakodekin. Baina niretzat lujo bat da, elkarrobetzenen ibiltzea. Hau da, eskaintzen duzun zerbitzua bai, baina profesional gisa, aukera izatea lan hau egiteko, izugarria da. Bai, eta hori da lanbide, ez da? Bai, noski. Tira, galderara itzuliko naiz, bi kontu aipatuko ditut batetik. Niretzat ukiezina dena, baina arrakastatsua dena, da pertsona sentitzen dela prozesuko protagonista eta benetan onura beretzat dela. Hori da. Lehen aipatu dut, okerrezpan abila aurreko mailan. Azken batean gu sostengua gara, gure intentsitateak regulatzen ditugu, eta hortxe dago gakoa beste sistema batzuekin erregulatzen garenean, edo koordinatzen garenean, erregulatu behar dugu intentsitatea pertsonaren bizi prozesuaren arabera, baina batez ere pertsonak izan behar du protagonista, kontziente izan behar du. Hori etengabe izango da horrela, motivazio bat lortuko du, sujetu aktibo bihurtuko da, eta arrakasta lortzeko bidea horixe da. Eta bestalde, nabarmendu nahiko nuke, prozesu hauek ez dira linealak, hau da, zuk adosten duzu pertsonarekin helburu batzuk lantzea, pertsona horrek onartzen ditu, mobilizatuko gara, ikusteko zeinek duen ardura, batzenek, zerbitzu sozialek edo enplegu sistemak, baina gero batean hon batetik bestera, beste zerbait erabakitzen du pertsona horrek. Eta lanean hasten da, edo enplegua uzten du, edo bapatean enpleguan arazoak ditu lankideekin eta lagundu bertzaio arazo horiek konpontzen, ezta? Beraz, gertatzen doan horrek ere osatzen du pertsona hobetzeko prozesu hori. Hau da, prozesuak ez dira linealak, baina hala ere laguntzen dute pertsona horretan hobekuntza bat gertatu dadin. Behar duguna da, helburu horiek berriz planteatu pertsonarekin batera. Beraz, hau ez da lineala, honek ez du zertan lineala izan, eta gainera gauza linealetatik ere asko irabazi dezakegu. Bai, nik ateratzen dudan esperientzia, hoxe da, nik aipatuko nuke zer nolako eragina duen honek erabiltzaileengan, eta zer nolako eragina duen profesionalengan. Erabiltzaileei dagokionez, oro har, urte terdian 84 kasu hartatu dira, eta pertsona volumen oso handia da, Nik ez dut beste programarik ezagutu horren denbora gutxian, horrenbesteko kolektiboa hartu duena. Publizitaterik egin gabe gainera, joan da aurrera. Erabiltzaileek beraiek egin dute publizitatea egitekotan. Nik kasu bat ekarri dizuet, arrakastatsua, ederra, baina 84 kasuetatik denak izan dira arrakasta guretzat, azalduko dizuet zergatik. Pertsona batzuk gelditu dira kurrikuluma prestatzeko fasean. Ez dira gehiagora iritsi. Baina fase horretan, esan dezake batek, hau da hau, ezta? Baina paperaren aurrean inoiz jarri gabeko pertsona bat izan zitekeen, eta behar bada esaten duzu baznekien horrelako eskarmentu bat zuenik, hori dena paperean ikustea eta hori egiteko gai izatea, bada zerbait hurrengo pausua, trebakuntza noski. Eta beraz, paziente bakoitza fase batean gelditu da. Koska batean edo bestean, baina behintzat igotzen hasi da. Programa honek ez du bukaerarik, ez du hasierarik eta bukaera jakinek, helburua da dinamika jakin bat sorraraztea, ikastea. Erabiltzaileak berak egingo du aurrera pixkanaka, eta tarteka eroriko da behar bada, baina horretarako daude hirugarren sektorea eta profesionalak sostengo emateko. Eta gero, funtsezko iruditzen zait, ibilbide mistuen programa. Ni koordinazio sozio-sanitarioan nago, espero dut oraindik esplikatuko digutela zer den koordinazio sozio-sanitarioa, baina ikusi dut esperientziatik ibilbide mistuen programak
paradigma aldaketa bat dakar. Koordinazio soziosanitarioetarako. Sarturekin egiten den lana, koordinazio hutsa baino gehiago da, alor publikoa eta hirugarren sektorearen artean, pazientzia arretaren ardatzat jartzen da. Eta hori gertatu behar da, koordinazioan alor guztietan, izan ere, batzordeak edo batzordetxoak sortu ditzakegu, nik parte hartzen dut kasu konplexuen batzorde batean. Eta izenak atzera egiten dit. Batzorde honen helburua da, egoera bat sisteman sartu baldin bazaigu, egoera zail bat, eta erakunde batetik bestera joan baldin bada, eta ez baldin bada soluzio bat bilatu, hor elkartu behar dugu buru pentsalariak eta irtenbide bat topatu. Baina benetan zer egin beharko litzateke? Zure erreferentziazko teknikoaren gana jo, izan foru aldundian, osakidetzan edo udalean, eta koordinaztu daitezela. Behartuta daude koordinatzera erantzun bat eskaintzeko. Eta aurten, urte honetan, ez da kasurik hartatu kasu konplexu gisa. Horrek esan nahi du dinamika jakin bat sortu dela, eta teknikoa hor ez dago ezertarako, jende hartatzeko dago, erantzun eskaintzeko dago, eta ez esateko, ez hori gizarte zerbitzutan egingo dizute, ez. Osasungintzan oraindik ere joera dugu esateko, ez dago nirea da, baina ez dagokin niri, ezta? Beraz, hortxe doakizu, zuri, paketea esaten duten bezala. Tira, bukatzen joateko. Eskerrik asko. Kasuak hemen aurkezteagatik. Ez da gai bat atera, prestatzen ari ginela aipatu genuen, nire kasua adibidez Markelena, ezta? Hor, lan txiki batzuk lortuak zituen, baina kuadrilla lortu zuen. Kuadrilla izatea lortu zuen. Eta hori da benetan ikusarazen diguna eta bikotea. Eta bikotea, hori ez nekien. Ez nekien. Bai. Ni Maruja xamarra naiz, Eta azken aldian, izan zuen gurutze gorriera begiratzen ari naiz hementxe dugulako kidea, bere referentea, baina azken aldi hontan asko koiziditzen dute ikastaroetan, eta dira, horrelaxe da, ez da kasualitatea, ez da. Batez ere aurpegia, pertsonaren aurpegia. Nik gauza bat eskatuko nizueke hurrengo baterako, beste jardunaldi batzuetarako. Aulki honetan eseri behar dutenak dira gure persona erabiltzaileak. Haiek esango digute, benetan, zer sentitzen duten, hoxe eskatuko nizueke. Nik Markel hemen falta motatzen dut. Markelek orain aurpegiarekin esaten dizu dena. Eta lehen ere esaten zuen, Bai, hori da, akonpainamendu prozesu hauek ez dira bakarrik kurrikulumean islatzen, baizik eta pertsonaren aurpegian ere, bai, ez da? Bai. Eskerrik asko etorri izanagatik eta kasu hauek guri kontatu izanagatik. Espero dugu berriz ikusiko garela eta berri onak izango ditugula. A ver, igual aldera. No sé si queréis plantear preguntas. Galderarik planteatu nahi duzuen oso denbora gutxi duzue, 2 minutu baino ez. Aurrera jarraituko dugu, bai? Txalotu zaituztete, baina Pilar Navarro Fernández, Juan Jordana Zorrilla eta Zuriñe Mindegia Bernandez eta Uxuartetxe Uria. Hementxe ditugu txalo bat. Por cierto, Juan. Eta Juan bide batez arratsalde honetan, hemen erabiltzaileak egongo dira, jakin dezazula entzungo ditugu, hementxe daude, bilduta daude, areto batean, Miramar Jauregian, 25 pertsona daude bilduta, eta prozesu bat bukatzen ari dira. Eskatu zaie iritzia eman dezatela, esan dezatela politika hauek laguntzen duten benetan, ala ez. Eta gizarteak zer iritzi duen honi buruz. Beraz hori arratsaldean ikusiko dugu.